Oh, yeah, yeah, that's it. Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, senide maiteok, gaur santu honetan, Kristo gure jauna, hilen artetik piztu den ezkero, Eliza santuak dei egiten die mundu zabalean dauden bere seme alabei, elkarturik, erne eta otoitzean egoteko. Horrela, jaunaren hitza entzunez eta haren sakramentuak hartuz, bere pazkoa elkartean ospatzen badugu, izango dugu itxaropen, arekin batean menperatuko dugula eriotza eta berarekin biziko gerala, beti eta beti jainkoagan. Eta zu berria bedinkatuko dugu. Egite zagun otoiz, jangoiko gure jauna, zure semea da munduaren argia, eta beraren bitartez eman diguzu zure feredunei, zure argiaren dizdira bedinka ezazu zu berri hau. Eta iguzu, pazko jai hauetan zeruko gauzetarako suturik, harima garbiz betiko argiaren jaietara iritsi gaitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Kristo atzo eta gaur, hasiera eta helburu, alfa eta omega, arenak dira egunak eta mendeen mendeak, berari ospea eta erregetza, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Kristoren argia, eskerrak gure jauna. Kristoren argia, eskerrak gure jauna. Wow.
Berriz ere, bilegin zio jaunaren egin mauzertik abra nintzenez. Alan izainkoa,
teknologiaren bidez, abarran zure zerbitzariak herrialde guztien aita egin duzu. Zuk agindu bezala, egizu arren, zure herriak behar bezala jarrai dezaiola zure herriari, Jesu Kristo jaunak bitartez. Eta, ez dut ez dut,
Aleluya, aleluya.
dispositiboa San Marcosen gundik. Larun bat, diadamenean, Maria Magdalenak eta Santiagoren Maria eta Salomek gantzun usai ozorunak erosi zituzten Jesusen gorputza gantzutzeko asmoz. Eta goizean goiz, atearen astearen lehenengo egunean eguzki ateratzean ilorri dagoan ziren. Eta onela zioten kari, nork irauniko dugu ilorri sarrerako agian. Begiratu eta agian iraunirik ikusi duten haundi hundien zanik ere. Eta barra, sartu zutenean, gazte bat ikusi duten eskuntatean esenita, soñego txuriz jantzia. Eta ikaratu egin ziren, are kolega esan ziren, ez ikaratu, Nazareteko Jesus gurutzi izatu egin bila izate. Iztu da eta ez dago hemen, ona hemen eortzu zuten berkoa. Zoazte horrek eta esan dezero, haizen ari ikasere eta bere hori, aurretik dihoak eta garinean da, han ikusiko dute berak esan ziren bezala. Haiek, iesa atera ziren bihurtik, beldurraren beldurrez, eta ez ziote inori ezer esan. Alakoa baizen, sartu zutzaren beldurra, jaunak esanak. Gaurko, ezken esan dut bezala, sortzen gaur bat hartu, eta zuarena eta entzalena, komentzera bukatu dugu gaurko umilirek. Eta gaurkoa, ugar eta azkenean ugar esan dut batalak zango ditugu. Eta batez ere, gaurko ospakizunak, jarri nahi ditu, eskuzen espero bat bezala. Lehenengo kristaloiek, eukizituzten, bizitenak, nola bat ere gurean berritu ezituzkoa da, modu berean zintzea, baina bai saiatzea haiek nola ezituzuten gurean berritzen. Esatu dezakegu, haietzako ostia esatua zen momentu gogorra, iluna, tristea izan duzen. Eta gurean esan dezake, itxarra egitarri edituzela ostia esatua. Jesus hiri ikustean izugarrizko bildura eta pena sartu zuzenen bihotzean. Uste zuten, behar da, dendena gatua zegoela. Haiek espero zutena, haiek sinistik zutena, izugarrizko duda bezala egitu ziren gauzatu zideiekin, eta batzuk itxarretu dara bera. Horregatik, Jesusen izuerak, berrez ere izugarrizko indarra ziren, oza, arrentasunak, argia bere bizitzarako. Eta haietzako, esan genezake, momentu horrek markatu zituen betiko. Eta apostoluak eta Jesusen garaienetako jarraitzaileak ez ziren asko, betiko zideratzen amabi apostoluak zirela, gero beste hirurogeita amabi lagunen osatzen zuten taldetxoak, baita ere, apostoluen inguruan eta Jesusen garaienetako zirenak eta beste hirurehun bat gutxi gorabehera, baita ere, Jesusen jarraitzaile bezala kontsideratzen dutenak bere inguruan. Hau da, nare lagun inguru eta haientzako azken zein izan dut. Gero bakoitzak modu ezberdinean eta momentu ezberdinetan ulertu zuen edo jakin zuen Jesus izkin zegoela. Hau da, ez ziren denak momentu berean hartu, baizik eta hori eta bakarroa dira fedea eta txokan da, hori bakoitzak bere fede prozesu dut zuen. Batzuk ikusi zutenako, beste batzuk esan zutenako, beste batzuk joanen bezala Jesusen izarak, Jesus estaltzeko erabiltako izarak, ikusi zituenean, sinistu zuen, horretik, bakoitzak bere prozesu dizuen, bere momentua, baina ahazte zile izan duzen. Horrek, markatu egin zituen, horrek, guretzako, da hain importantea. Eta dukatu gode, horrezin, egin dire, eksoko, liburu garen zuen, nagoa,
jauna, gauza harrigarriak egiten dituzu sakramentuetan, zure indarrezko guaz, eta era askotan erabili izan duzu ura, bataioko grazia guria bidezteko. Jauna, munduaren eskietik zure espiritua bazibilen urgainian, ordutik arzizan urak sartutzeko indarra. Jauna, uolde hautiko gure bidez erakutsi zenigun, bizi berria ematen digun bata jobera izan duzela, pekatuaren eriotza eta sartutasunaren jaiotza. Jauna, Abranen ondorekoak itxaso horrian zehar, oni guzti gabe eraman zenituen, faraonen bipetik ateratako herria, bataiatuen familiaren irudi izan zedin. Jauna, zure semea, Jordan ibaian, Joanek bataiatu zuenean, espiritu santuaz gantzutua izan zen. Gurutzean zegoela, bere sarritxetik ura eta bolora itxuri zituen, eta piztu ondoren, honela egin ziren ikasleei. Zoazte eta egin ikasleak herriaren guztietatik, eta bataia itzazue, aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Orain beraz jauna, begira ez da juzu zure egizari, eta sortu beraren da bataio iturria, uro nekaran ez da espiritu santuaren gandik, zure seme bakarra errazia, zure antzeko egine izan den gizakia, bataioaren bidez, zikin guztitik garbituta, uretik eta espiritutik bizitza garrila jaio da. Bataioan Kristorekin, jauna zure semearen bidez jaitsi egin urtebetara espiritu santuaren indarra. Eta bataioan Kristorekin hil eta aurreratuak, berarekin biztu daitezen bizirako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna gure jainkoa, begira gaur elizkizun honetan ditu diren zure herriari. Eta gure sortze herriaria, eta gure salbatze herriaria ospatzen ditugun gau honetan bere ikastu ura. Eta orain, bataiokoa agindua berriko ditugu guztio. Aurrena, bai uko egiten dio, eta gero bai sinisten. Uko egiten atio zure satanasi, eta haren egiten guztiei, eta haren pekatu bide guztiei, sinisten aldeztu egaitu aita guztiuna zerurren egilea, sinisten aldeztuen senorakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinaz eta lila eta horriakoa, hilen artetik piztua eta itaren eskuinatean jarri dik dagoena. Sinisten aldeztu espiritu santua, Eliza santu katolikoa, santu elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jangoikoa luzteguna, Jesu Kristo gure jaunaren aita geguraren eta espiritu santuaren bitartez, jaiotza berria eta pekatuen barkamena eman digunak, berak gorde gaitzala Kristo gure jaunaren betiko bizitzarako. Amen. Eta orain, urberen katu hartu dugu.
bitartez, jauna honekin eta honegan,
zuri aita jangoiko alduzun horri espiritu santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Santzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildurgarren esan ezagu.
atzo zorien txua guztioi, eta kotxe dituen, galleta txua guztioi, zerbait jenien ustez, hemen barruen, kanpo barruen oso dien egon boda, ditzazen gorei, eta eman nahi zuet bere ikazio. Jauna zuekin, bere ikaz, aintzatela jainko guztia duna, gaitak eta semeak,